Aurten berriz ere eginen da Iruña musika ekintzako zikloa, Kondestable Zibiboxean eta Iruñeko udalak antolatuta. Albeniz Fundazioak ere parte hartuko du zenbait kontzertutan. Asteazkenetik otsailaren 27 bitarte artista gazten 4 kontzertu eta aurrei zein familiei zuzendutako 2 musika jarduera antolatu dira. Programatutako jarduera guztiak sarrera librea dute, aldez aurretik izena emanda 010 edo 948-420-100 telefonoan. Zibibos sarean edo vbikoitza-pamplona-eskultura.es webgunean. Gitarra klasikoko kontzertu batek hasiera emanen dio zikloari asteazkenean 7:30. Nekane Ibero gitarra bakarlariarentzat moldatutako musika errepertorio joko du besteak beste. Tarrega, Sarasate edo Diense musikalanak eta Nekanek berak konposatutako 2 pieza. Kontzertua euskaraz eta gaztelaniaz aurkeztua da eta interpretetzaileak hautatu duen programak bidea ematen du adituala sortzen dituen emozioen gainean gogo eta egiteko. Otsailaren 19ko ostirala eta 22ko astelehenean emanaldiak 7:30 hoiek ere Albeniz Fundazioarekin batera eginen dira. Ostiralean biolin eta pianoko kontzertua izanen da Celia Bueno eta Ricardo Aliren eskutik. Azken kontzertu otsailaren 24an izanen da asteazkenarekin 7:30 Gandiaiaren eskutik. Musika proiektu berezia eta berritzailea da. Biolin, txistu, danbolin eta pianoak osatutako 3kote bat. Seguruenik halako osaera duen musika talde bakarra. Jorrik Troman, Jon Irazoki eta Maia Kordobak osatzen dute. Musika herrikoia abiapuntu harturik, gure folklorearen melodia eta dantzekin ohartu gabe entzuleak musika klasikora bideratuko dituen errepertorioa eratuko dute.